Greba hau egiten dugu azkenean, izango direlako oporrak eta ez dago jenderik lan hori egiteko. Azkenean iaz pilatu zen guztia eta honen bidez lortu nahi ditugu postu batzuk kubritzea, orain ez dagoena. Beste aldetik desagertzen ari dira oinezko postaria eta gutxi barru bat jubilatuko da eta lan hori banatzen ari da besteon artean. Eta horrezagatik aipatu da moduan greba hau hori lortzeko da, postu horiek kontuan izateko da. Estresak jota daude batez lankideak, denon artean atera behar delako lan hori. Orduan istripuren bat egonda, estresak jota eta sustoren bat egonda. Eguneroko lanak ez dira guztiz garatzen eta ez dugu betetzen gure egin beharrekoa. Pilatu diren lanak azkenean utzi behar ditugu. Gure egunerokoak beste prioritate duenak egiteko. Orduan, Amurrioko jendean hori igartzen da gutunak ez iristeko orduan edo egunerokotasunean. Fakturak eta gauza horiek ez iristea garaiz edo pilatzen direla. Necesita más plantilla.